Joan den urteko maiatzaren 27an, Elgoibarren 2 urte luzean borrokatu genuen saria lortu genuen. Orain, zuek eta guk, guztiok elkarrekin, dena emango dugu datorren denboraldian ere 3. mailan egon gaitezen. Ametsa dauket, mailei eustia. Hori lortzeko, asteburu jazte du kamisetia. Zuen eta guri edan kamiseta gorretxa. Txerloia, benetako inpernu gorretxa bihurtuko dugu. Zapatune dana emango dugu. Danok, zuek eta gu talde bat izango gara. Zaudelen zaudela, bat gizu izan berdezu. Zapatun, ni izango naiz danon kapitaina. Atzaldeko 5etan, txerloia bete errezute, eta guri partidu irabazten lagundu. Oinarte lortu duen dana, alkarrekin lortu dugu, da zeru no, Zapatune lortuko dugula. Lagunan kontra, berdin du zelaixen, o grada neon. Lortuko dugu. Zapatuan, 5etan, jantzi gure kamiseta gorria eta zatoz txerloira. Anaitasuna lagun onak, dena emango dugu.